Bermeoko udalak, Teknifuegok, suteen aurkako babes elkarteen, Espainiako elkarteak, emandako 325 detektagailu instalatuko ditu hirigune historikoan eta landa auzoetako etxeetan bizi diren 80 urtetik gorako pertsonen etxe bizitzetan. Egoera zaurgarrienean dauden pertsonen etxeetan suteak prebenitzea da helburua. Bermeon suaren egunaren 7. edizioa ospatzen ari zen bitartean eginda banaketa. Ez da bakarrik tekniko bat jungo dala etxietara eta instalako dauela detektagailu honek ez. Horretaz gain, beste pausotxu bet gehiago emoten dugu. Hau da, adineko personan observatorio bat montatera guez. Detektagailu miniko da, bai bide batez, araduen profesionalak, alde batetik ebakuazinorako plangintza bat prestatuko txoie etxe bizitza horretako kidieri, eta ganera, kontuten okintze, euren perfile eta vulnerabilidadie zein dan, eingo dauena da, euren beharrizanan identifikazioarako galdeketa bat eingo dauie. Orduen horrega zer lortuko dugu? Lortuko dugu euren etxe bizitza seguruagoak esatie, bai lortuko dugu baitxebe, detektatie zeintzuk egoerak bizitzen dauien, gure etorkizuneko neurrizek bideo horretan etorri daitezen. Bestalde, Adrián Gómez Teknifuegoko presidenteak adierazi duenez, udalak detektagailu horiek instalatzeaz gain mantentze lanak egiteko konpromisoa hartu du eta hori funtsezkoa da suteen aurkako babes instalazioek funtziona dezaten. Su detektagailuak suteen prebentziorako elementu garrantzitsuenetarikoak dira. Estatistiketan behin eta berriro errepikatzen diren datuak dira. Adibidez, suterik gehienak hilabete 8etan gertatzen direla. Kea arnasteak eragiten du heriotzen 75%. 74 urtetik gorakoen taldeak hartzen du hildakoen 48,7%. Egongela da lekurik arriskutsuena eta ondoren logela. Eta etxe bizitzako suteen arrazoi nagusiak akats elektrikoak eta berogailuak edo bero ekoizleak dira. Detektagailu autonomoek abisatu egiten dute pertsonak lo daudenean eta etxe bizitzan suteen aurka babesteko elementurik eraginkornetarikoak dira. Y si hubiera humo,